arropa txikia geratzen zaizunean, eman beste bati edo birziklatu. Adibidez, nire aizpa hundia niri arropa uzten dit. Ez dugu bota behar gauzak itsasora zeren bestela hainbat animali aldira hil dordokan bezala. Behaiek hasten dira jolasten eta aldira hil. Frutaren azala, zurrak eta ilea zakarrontzi organikora bota behar da eta marroia da. Pilak ere bai reziklatu behar dira eta bote hori txikian bota behar dira. Papera eta kartoia urina bota behar da. Zakarrontzi berdean behira bota behar da. Plastikoak eta ontziak horian bota behar dira. Olioa erabilia, txuria eta laranjan bota behar dira. Medikamentu kadukatuak farmaziara eraman eta hor birziklatzen dituzte. Birziklatzen ez dena errefuxiara bota behar da, adibidez txikilea. Birziklatzen gauzak berriak egin daitezken adibidez eskulanak. Plastiko asko botiek berriak egin